Amaitu berri den Danbaka musika lehiaketaren 6. aldiko irabazleak izango dira aste honetako Danbakast saioaren gonbidatu bereziak. Sari nagusia irabazi duen Malko taldeko Unai Izura. Publikoaren saria jaso duen Txadi Aiastui Kapo taldeko burua. Eta Markel Bengoa, Danbaka ekinez sariaren irabazle izan den, 7 bat gogor gabiltza taldeko kidea izango dira jokin berezi hartuarekin solasean. Joan den ostiraleko finalean bizi izandakoaz, sariez eta aurrera begirako asmoez jardungo dute. Horrekin batera, final handiak emandakoaren berri emango digu Aitziber Aranburuzabalak, hainbat ahots batuz egindako erreportaje ederrarekin. Osagai berezi askorekin dator oraingoan Danbakast, denboraldiko azken saioa. Gustura dasta dezazuela. Kaixo musikazale, Danbakaren 6. edizioa bukatu berritxan, sarituak ikiko ditugu protagonista azken Danbakast saio honetan. Azteko eta behin, kaixo Unai? Kaixo. Kaixo Xadi? Kaixo. Bueno, azte publikoaren saria irabazi zinun Xadi, zuk sari nagusia Malkorekin Unai, badaukogu beste saritu bat, hemen bertan ezi egoterik ez dokena, baina bere berri ikiko dugu, guazen sari nagusiarekin, Malko taldea, irabazle, oinatitik, bueno, ze sensazioekin geraketan zara, apur bat denborak emutetzun prismatik, finala, ze moduz joan zan? Finala esagonek lehenengo kontzertu baino hobeto fanzala. Alde danetatik gube hobeto ibili ginen, soin aldetik barrutik hobeto, eta gero hobeto preparao gen igual, edo ez dakit. Pare bat kontzertu gehiago joen eta preparao jau ginen, eta oso gustora. Bi kontzertu eukitxe grabauta eta soinu kalidadiakin horrek ez dago presiorik. Ederto, ordu erdi bat zan kanporaketan, baina gogoen duki behar dugu lehenengo gaua izteko harture eukiz inutela, oinguen 40 minutu, 10 minutu gehigarri horrek eskertu zen itxusten edo? Hori da, bai. Pare bat kantu sartu gen, bat barrixa, eta jokoa monoskon 10 minutu gehiago eukitzea, gure lasaixo, eta... Ados, bueno, zer sentitzen da, 6. edizioko irabazle izan da? Ondiok apur bat asimioen lau erik, ez? Azkenean premixo oso potolua da, derrigortu egiten dutuen saietxera bai, disko berri bat, abesti barrixakin bidea, baina ilusio eta gogoz. Ez da? Bakit, aipatu dozu, finalean bertan abesti berri bat aurreratu zintela, eskertu ginen alde horretatik, eta ontsa ulertu sorkuntza fasien egongo zaila disko berri horri begira, ze puntutan zazte edo, ze aurreratu zeike, Unai? Dako beste kantu bat semi-india edo, eta helburua 8-7 kantu inguruko diska bat atatia, eta bitartean kontzertu proposamentxo batzuk aiuseku, eta barrairi aurre itea, eta azela kontzertuak iteko ensaio inbion apur bat, aprobetxo konposaketako. Ados. Entzun izan dugu, finalaren bueltan, seguramente gaztean maketa lehiaketa irabazi izanak bebai, horrek presiño bat, favoritotzat zaukide egin bat musikazalek. Zebek presiño hori, favorito izatearen presiño hori sentiru zuten finalien? Baita ez, alde batetik baiz, gaztean maketa lehiaketa irabazi gen, zoza ondixa ez, eta alde batetik gatozen presiño barik, baina zela baita esatiatik premixo handi bat lortu geben, eta ordan ja bigarren bat guretako bestan buruan sartzen, oso ondixa zen, eta bestalde batetik bai hoben presiñotxoa, jente dana bakixen zein geben aurretik, hilabete lehenau, eta horre presiñoa monoskun guri, baina ondo. Eta, ondo, ze moduz, urturitxasun horrek zela kudeatzen di, alako zita handi baten atarixan? Gixo esan da, egune arte bertan arte nien nintzen jarri nervioso, bestia behantzera, eta gero ja momentuan soinu frogatan, ja hor zauzenia montaiken eta... Horrazten ditxipeletak ez da. Hori da. Ados, eta gero guztot gaztean maketa lehiaketan Jimmy Jazz, gazteizko Jimmy Jazz aretoan izan finalura, oingua berrako seminarixoan Danbakaren bueltan, Danbaka beti indelako berrako seminarixoan azken bi edizio honetan, baina publikoa bera berdina ulertzen dut, ez? Oñatiako jende ezaguna askoz gehiago ukiko zinuten Danbakako finalean, hori bada presiño puntu bat, edo, bueno, presiño lagungarri, zela irakurtzen dozu? Guretako, lagungarri xa eta presiño baiz, herrikoak izan da eta gure musikia normalean gehiago ezauketan dabe, eta ordan kantoak apurra gehiago ezauketan dabe. Eta faio baldin badago edo, igarriko behin, baina egiz esan da oso ondo jo geben, askon zailo geben bai, azkenengo hilabete honetan guretako oso intensuak izan dira eta bastante ensaio ino, eta bai garri da, apur bat. Oso ondo. Txiko dugu, sari nagusi alde batera momentu baten, baukogulako, publikoaren saria irabazi dauen Kapo, Xadi Aiastui. Bueno,
zelan, badakite boto kontaketak erundu zula astean zier, aber zelan zoian, rankina, Bai, pizkatola posik, kampaina batekin. Bai, ez da, posik, ala? Oso posik. Ez neban espero hasieran, baina gero ikusita nola jendiak animatzen sostan eta bultzatzen sostan, ikusi neban neukala hor aukeria goizan egoteko, eta bueno, azkenian hor bukatu dugu. Eberto, eragin dozu, ulertzen dute zuen lagunak eta ingurukoa xexatzen, gero beste boto batzu jasoko zenitxun, igual ezagunanak ezkienak. Bai. Baina, bueno, boto kopuru potente bat, posik egoteko moduan, eta sari banaketan, bereziki eskartu zinun, babes hori, ezta? Bai, por supuesto. Eskartzen dozula, ezta? Azkenean, nik jasotzen do saria, baina jendiak boskatzen dau, jendiak laguntzen dau, eta jendiak itzen dau lan hori. Nik azkenean kanpaina bai pixkat aldotin lanian, lagunekin, kuadriakuekin, bergarakin nahola lotuta fuelakin be bai, eta holako gauzekin laguntzen dabe. Baina, bueno, azkenean aldozu eskatu, baina jaso hori gero saiagoa. Ados. Eta badakit jakin, kapon, azuk kontzertu amun zinunien, bakarrik ezinela igo, onduen eukidu dituzula, ez? Bide lagun potente batzuk, goguen doke sari banaketan bebai bertan egotea gure zinula, ulertzen dut kapo esarela zu bakarrik, ez da? Ez, kapo bakarrik da besten da bena, eta saria jaso da bena. Baina kaponatzetik gare, igual 10 pertsona, HRD produktoriakin hasitza, gero fitak itxen da benan erekin, Blin, 09, Sotoalde, Linzo, Asfa, Boma, HRT, bazkenian horredanok egon dien erekin preparatzen kontzertuak, dana antolatzen, dana ondo lagatzen, eta hor igarri dut nik bai, hori da. Zederra dan, lantalde hon bat eukitzia, izan musika rock talde baten izan edo musika urbanoa landu, zederra dan, ez da, lantalde bat eukitzia atzien. Bai. Eta gauzak itxen dozunean, eta gero ondo irtetzen dienian, satisfakzio hori azkenian betetze dutzu. Eskertu ikan da. Bai. Argi eta garbi, bueno, zuen saria bideoklip bat izango da, oraindik ez gara jarri, hitz egitera bideokliparen inguruan, oso ondela gutxi bertan bukatu da danbaka, baina, bueno, zuke buruan ideiaren bat edo, hasi zara apur bat bideoklipa izango dana pentsatzen, edo... Bai, pare bat proiektu daukat hasitza, eta ondiokan gabiz bukatzen proiektu horrek, eta gero ja bista batekin hola general batekin, aukeratuko dugu eta ikusiko nola ingou, baina bai, pare bat ideia badare hor eta bueno. Fango gare, izan be, eta hemen danbaka saio baten, irudiaren erritmora izenburu eukizaben azkenengo saio horretan, aipatzen ginen, zelan musikak gaur egun, ez dan bakarrik entzuten, ikusi be itxen dela, irudiak garrantzia handia daukolako, ez da kasualidadia, danbakaren sarietako bat bideoklip bat izatea injustu be horregatik, irudiak daukon garrantziagatik, baina esango nuke musika urbanoan bereziki, itxen dut, badaukotzuela, joeri abesti bat, single bat kaleratu, irudiarekin batera datorrena, zupe bai bideoklipetan be ibiliko zinen, oin arte ez da lehenko esperientzia izango, irudiaren garrantzia, ze importantia da musikan, ez da, kapo? Bai, bideoklipan esaten dozu edo bakarrik... Bideoklipan orokorrean. Bai, azkenean asko laguntzen dau nik uste hot, badao jendia konsumitzen dabela irudiak. Eta irudiak soinu on batekin askoz gehiago laguntzen dau, eta jendeak nahi dau berriz entzutia, ikustia, detaiak ordarenak, baina azkenean nik uste hot inbiozula proiektu on bat, soinun aldetik, gero irudiak ondo egoteko hor eta indar hori emateko soinu bai. Malkok be, bideoklipetan badukotzue, egin dozue, eta gainera landutakoak eta bideoklipe ederrak, zue badukotzu esperientzia bat, ez da bai? Bai, gukiru bideoklipetako horra bauta, eta eixa, beha komentatu maura, garriken dela beste publiko batera kartan duzu ez. Azken fina, igual Spotifyen ez dena sartzen, edo erratixia ez da hona pizten, eta hori eskartu jena. Kriston lanadako atzetik, eta askotan emutun da ez dako la merezimento, baina
ezta, hor lana izango da, bueno, helburuan araberakoa, egongo die bideoklip batzuk, bueno, ez dakit esango dugu, ez daukienak lan komplikazio handirik, baina gero ikusten dugunean sekulako lantaldea, aurrekontuaren araberakoa ere bai. Zeuen kasuan, hiru bideoklip horren artien, Malkoren hiru bideoklip horren artien, badau baten bat bere ziki landua izan dela, edo nabarmenduko zinukena baten batu nahi? Nik ustot, gure single nagusia, alkohola eta violentzia dela, hor, denbora gizien eskaini geben, igual hiru aste bukara edo eskaini gotzan, eta beslari xara nahiakin grauen, eta beste lagun batekin, gaitz urtela egin, eta gixo esan da oso proiektu politi urten zen, eta gero kaleratu gen azkena lan asko eukien, eta hori beslari xara nahiakin, eta oso lan txukuna gatu zen. Eta igerri dozu ez, irudiz janzteak abestiak badaukola, sona oi hartzuna handixe badaukola, igerri dozu. Bai, igarri iken da, lagundu iken dugu. Ados, zuepe bai, kapotik, soto aldekuek badauki bideoklipo bat ikusi dutela, importantia da, ezta? Irudixea zaintzea. Bai, oso importantia hori, esan dutzu moduan, azkenian indarra hartu biozu beste alde batetik, eta orduan, dare dago Spotify, irratia daude bai, baina YouTubeen horri irudia ematen dau indar hori. Ados, eta hola jarraitzu deixela. Bueno, guazen finalera apur bat, gehitze dingo dugu gero hirugarren sarituarekin, 7 bat gogor gabiltzako Markel bengoa ikiko dugulako, baina, bueno, finala orokorrean, eta zuek bakit Malkok zuzenean jo zinutela, baina apur bat ikuspegitik, zen modu zure fanzan finala? Oso ondo, nahi asko guztu xetan egiz esan da. Bai egarri zen lehengoa, ez dakit ordu batik edo basieran apurtxo bat utzitxo, baina beriala bete zen aretua, eta jente asko fanzan ikustera, zuk esan duzula lehen, kriston lantaldea gola atzetik, eta hori garri zen. Jente asko zuri pendiente, eta gero ikusle moan, genero asko jorratu zian. Anistasuna, ez da? Bai, anistasuna, talde danak oso ondo ibili ginen holtza baino, esango neke, eta asko guztu xetan. Zuk kapo ikusi zinua, finaletik ikusi zinua, politxala? Bai, egiz esan da, kanpotik ikusitza, igarri itxen zeuala hor kriston nivela, eta igual bebai tensiño hori pixkat igartzen da dena final batian bebai, baina ambiente oso ona eta oso gogorrak danok. Bai, ez da. Oso gogorrak, bai. Bai, nik nabarmenduko neuke, gu aurkezle lanetan ibili egiten bereziki, primeran plataforman zuzenian botatziak behera egin zuzku, guri buru uste batzuk, eta mendik sekulako lantaldia dugu eta arrogon geike alde horretatik, baina bai nabarmenduko neukela, zegoen artienez, finalisten artien zauen rollo ona, izen dela bai finalisten artean, eta bai amasei taldeen artean. Danbakako ixigarren dizinoko kide izen dien amasei taldeen artean. Ez dala egon lehiaketa bat izen da, baina ez dala egon lehia gordinik edo? Ez. Nik ez dut uste, keba. Azkenian disfruta gutzen zinun bestien abestiekin, eta esperientzia berrisa da, eta ez dozu hartu bihar como forma de irabazi bai, edo azkenian zu daukazuna aurkeztu biozu, eta hor dago lana. Baina gero, esperientzia da beste talde batzuk esautzia, eta taulako gauzak, hori uste dut. Nik uste horroi hona ondala guritako gauzakon bi kontzertutan behintzat, bestetan nintzen egon, evidentemente, baina oso gustora egon ginen, afaiten oso ondo monoskuen, eta berta maien... Afaixak, pertsako afaixak, horre falta motako itxegu. Eta berta maien guruan lagun barrixak iten, justu horre noiz leheno ezauketan gabe, baina beste taldeanak ez egoen ezauketan. Ados. Eta oso gustora. Eta nik uste hori tanbakak lortu dagoela, 2022ko edizinuen, gogoen doket bi izen aipatziarren, Dave Claytonek irabazi zaren nagusia, Letaginek danbaka ekinen zarixa, baina euren artien kontzertu batzuk antolatu zituzten gero, biratxon bat gogoen doket kontzertu batzuk antolatu zituztela, aber danbaka xigarren edizinionek emutan da, beste alako, ez dakit, Malko beste talderen batekin, edo musika estiloak igual ez diela gertukoenak, baina ziur, kapok 7 bat gogor gabiltzarekin, edo sotoaldeko lagunekin, zerbait batera inalko duzula. Ze ederra da musika taldiek elkartu eta akaso komunien beroek batera zerbait txantolaketia, ezta? Bai. Egizio esan. Hola xe da, ezta? Bai, azkenian emate dutzu konozimiento bat, eitzen dozu beste gauza ezberdinak, ezagutzen dozu beste gauza batzuk, ikasi, erakutzi bebai nola eitzen dozun, eta azkenian nire ustez saria da hori.
Bai. Argi eta garbi, egotea bera, ez? Oso ondo, sari aipatu dozu, guazen danbaka ekinez sari irabazi zauen zazpibi bat, gogor gabiltza, Aretxabaletako taldea, ezin izan da hemen bertan gure orduan etorri, baina bai, egin dugula alegin bat eurekin egoteko, badakit eta eurentako sari potentia, eta sari oso posik hartu da bien sari izan dela, guazen entzutera, Markel Bengoa, zazpibi bat, gogor gabiltza taldeko abeslaria. Markel Bengoa, zazpibi bat gogor gabiltza taldeko kidea, azteko eta behin, zela jaso dozue ekinez jaialixan jotzeko albiztia, sarixa? Ba, oso gustora, gogo askokin, uste dala, ez dakit, oportunidade bat brutala, ez dakit, gure musikataran erakusteko, eta, ez dakit, gogo mordo batekin. Ados, espero zinuten, sario jasotzia? Gauen, espero, ez dakit, uste gauen beste perfil bat edo topauko zabiela, ez dakit zagatxik, baina gauen berba, bai, lokalien, ondo gomozen, tío, sarixa ateratia, eta azkenien, brutal. Benetan, Ederto, sari banaketan, momentu barregarri bizi zen ginen, aprobatzeko aipatzen zinuna, ondo aukeratu da bela, antolakuntzak, segatik uste oso ondo aukeratu da bela, zazpidi bat. Ez que izan garrantzen urduri, nahi zen zehezan joko. Fiesta zide sopeton, eta ez dakit. Gero gehiz esan da, hombre, ja aukeratu gozkue, nik uste ondo da aukeratuta, ez? Bautari talde bat, berdixa, trampa eta punga nagazten, ez dakit, ondo aukeratuta, ez? Horregatxik. Ezauten dozue, ekinez jaialixia, gonsaria bertan? Enaz egon sekula, baina ezauten dut, lagun batzuk osabien hor, bai, tataketa. Aurte gandira junenak zerri arozi zaben faten ikusten, eta bai, ezauten dut, Oso guapo. Jaialdi potentia, ezta? Bai. Ederto. Zerbait berezia eskainiko dozue jaialdi horretan, kontzertua dago pixonez? Hombre, danbakan gauen aputxo bat taldeko kontzertu hori taldeakin, beste kontzertu hori talde barik, gure denporia prestatzeko, eta elkinezen jasetuko baritxea taldeakin kontzertu osua, nada de salir del escenario eta bezerez, eta show completo dana. Ados. Orduen, danbakan egon zanak bebai, ekinezera fateko gomendixuaz, ezberdin izango da. Hori da. Besti gehiago bai, diskoa gautxataraten, espero diskoko abestianako izenak prestatzia o ateratia bertan, eta hori, zehose más espektakulo, Ados. Da, diskoa ipatu doztezu, zehan puntutan daut aldia ontxe bertan? Ontxe, diskoa gongo da, 60% edo. Gabitze batanako gauz batzuk grabetia, trompeta batzuk, gabitze peiokin atxabatan, kuartelien grabetan, dana gure kontu, bideoklipo gure kontu be bai, eta nik ez dakit espero, eta bere hilabete bete erdi barro bero ateratia zehoz, tío, dako batzu brutala, benetan, Ados, kuartela aipatu dozu, kuarteleko ekinez jaialixan kuartelak lau pabos taldikuko dau, danbakan bebai, atxabaltako talde desente egon die, ze kultura zitek importantia dan kuartela, ezta? Nik uste da espazio bat brutala bebai, atxabaltan, baina bost talde fan gare, baina igual ez dakitzen bat talde gongo din bertan. Berrogei o etanmar o lokal mordo bat dauz, aukera brutala da bebai talde berrixei espazio bat topetako, bere musika sortzeko, musikia o gauza mordoa da, eskorkak itxaten kamiseta, jenteak mila gauza pintxau itxen dau, beste batzuk raperua, beste batzuk punkixa, beste batzuk, hori berdin da. Baina, ez dakit, bakoitza bera gauzak itxeko lekua dau bertan, gure dagana fateko, eta laguntzeko gauz hor. Etxia da, zuen dago? Etxia da, hori da. Denbora gazo pasetan dago hor, etxia baino, benetan, Bai. Ederto. Kinezen aurretik, badokotzu beste kontzertu lotuta, zein da plana? Aste honetan Idiazabal, gaztetxen joten dugu, eta ontxe hilabete hau egon gare geldi disko preparetan, eta martxoak 28 bergaran, dugu gaztetxen diskoa. Diskoa aurkezpen izango da? Hori da, aurkezpen. Ados, ondo, badokotzu orduen, movimentua. Zehose bai. Ederto. Gozatu dozue danbakan? Zerako esperientzia izan da zuen dako? Asko, oso guapo. Nik, lekuan hor seminazioen nahi zegoen sekula, ustean beste leku baten zara, eta dunetzen nien puta, lekuak txako atrasa puru bat honan. Uste behar dixa, ez da, nik uste bai, hori, talde berri zendako eta bai, kriston leku bat dara, oportunidadia, gero dana gauta gainera, dakotu zuretako, ez da, nik animetan dut, talde mordo fateko gara, benetan oso guapo da, gainera egun brutal gautatu duzu gero, trago batzuk bergaran, kriston girua, Ondo. Ados. Eta mundotzu aukeraik beste talde batzuk ezauketako eta apur bat elkarra behintzat ezagutu, ez? Zer dauen? Nik malko adibidez nagoen ezautzen, irabazlia, bat ezatea batxik, Rebendo iztolan bai, horregatxik oso ondo bai, baina gero banan hasiko ekuin bai kriston harremanekin gauen egun hortan, kontzertuko egunien, afaitzen eta dana, oso gustora.
baina hori, horrek bisak oso ondo dira. Bai, ez. Orduen, danbakaren bat, itxen bada aurrera, komentatuko zinuke hiperta izena muitea? 100%. Zeratik? Gehixen bat, niri, ez dakit, gehixen guztoko baten gauzia izan lekua, eta ez dakit, usten zarela gara, eta guten dabela, esan dugu gisa, parecía ahí el Coliseum, así. Eta hori, gero, daukuzu dana grabauta ikusteko, ez dakit, oso guapo da, eta jentia ikusten dut, ez dakitzu. Ados. Ba, ez dakit, nire partetik nahiko, zozo gaineratxe gure oso Markel. Ez? Holan, torteko ekin ezer ikusten eta urosun lekura. Horra zazpibi bat. Hortxe Markel bengoa, bueno, ba, Koliseo amuten jana, seminarizak Koliseo. Koliseo, bai. Bueno, eurak bezkertuta, ekinez jaialdisa joko da bielako, zuretako galderia xadi, ekinez jaialdisa, zure herrixan ingo da, 3. edizioa urtengua. Egon zinen, egon zara aurreko edizioa Egon naiz ikusten, bai. Eta zer ditze jatzu, jaialdisa? Ba, kriston jaialdisa dela. Bai, dala egisa, pixkat da, hola, jaialdi bat rockerako, jenderako, baina egisa dala kristona eta da aukera oso ona, jendea zuri ezagutzeko eta merezitza. Ados, Malkok, ez da, printzipioz ez da aurtengo ekin ezak, ikusiko da aurrera joko loke, baina jaialdixan inguruan ziritza auketzu nahi? Ba, guri lehena ipatu oso maketeleak eta irabazleak izan ginela, eta premisioan barruan bebe kalaifian jote dago. Isa da, hori astutan, Eta... hori izango da. Ba, hori izango da... Zan hau, seminaixo baldin bada Koliseuma, hori... Ez dakit izango da. Baina, bueno, nahi guzta ditxa festivalak, egin esan da... Kriston ekipoa dau, jente pilea dau, jente asko juntaiten da ez, azken finean genero asko juntaiten dira festival baten, eta lagundu egiten dago, zuk esan duzu maura jenteak zuri ezauketan, eta talde barrixan dako oso ondo, aukera hori emutia eta... A ver, jarretxuko zaituztegu, bebe kaleifen, eta betxa nola ez, zazpibi bat ekin ezen. Zazpibi bat gogor gabiltza, Aretxabaletako proposamen hau, ezberdina, ez? Trapa eta punka uztartzen, kapo, ziritze? Nere ustez da pixkat nobedadia, hemen inguruan, Debagoienan inguruan Euskadin edo, ze da mezkla bat ona, da zehose desberdina eta nik usteot urbanoen aldian, ez dakit rocken aldian ondo ikusten dauen betiko ez punko izareak. Hori dok. Ez dakit, ba hori, nik usteot izango dela zehose berrisa, berezisa eta aldabena indarra euki denborakin, nik usteot. Bai, azkenean mezkla huitzen dozu, ahotza urbanoa eta soinu rokekuak eta nire ustez ondo geratzen da. Fusio politxa da. Jungo dira aurreratzen eta beste nivel bat ja undixago hartuko debe seguro eta ikusiko, baina nire ustez dala zehose oso politxa. Oso ondo, bai, zuzeritze oketzu? Ni guztizagoz, nahu, zehose diferentia ez da oikoa, gube saiaketan gara purtsu bat urteten oikotik, roko gortxoa, rock ezaingo gorra, baina musika urbanua sartzea eta zuk esan duzu moan asketa hori itea nahi oso ondo poteixot. Zehose diferentia, ikusten goienan notizian bertan nintzen nago, baina kantu bat eta isiak eta asko aportaiten dago eta guztu izaten, bastante diferentia. Ederto, Markel bengoa, zazpibi bat gaur gabiltza Aretxabaletako kuarteleti dator, hitz egin izan dugu, danbakasten kultura azitegi izendatu ditugunak, ze ezinbesteko dan, ez da, entxegu lokalak eukitzia, egon deixen, musika esena bat, dana alakoa estilua, Atxabaletako kuartela, zure koñatin eltzia, ez da, eltziaren saiatzen du zure Malkok, kapok goiko estazioa bergaran be badaukotzue, hor bertan sartzeko eta zabitzu. Hor eta gaztetxean be bai. Gaztetxean be bai. Bueno, zi importantia dien, eukitzia, non ensai hau eta non zoben musika sortu, ez da? Bai, netako ezinbestekoa da, ze azkenean talde bat sortzen duzu momentuan volumen batekin enseiozu, gura ez, eta etxian zure aldetik enseiozuke kaskoakin, baina talde bat eraketan duzu momentuan esparadakotzu garaje bat, baserri baten nun baiten, zaila. Eta justo gure herrixan eltzia dau, eta kriston txoioa da, idazten duzu Gmail bat, eta igual tarda bengo denpora erantzuten, baina erantzuma jasoko zu, eta lekutxo bat ingotu. Latza, zederra. Bai, lokalin sonorizabak. Baldintza egokixenak sortzeko.
goiko estazinuen egoera, kapo, gaur egun badakite talde desente, baina zauketan dituan taldiak bartan badabitzela ensaiatzen, gaur egun itxaron zerrenda luzea da, edo... Ba bai, inginun berez eskaeria ondala urte bat, galetxian. Eta urte bat agero, junitzen berriro, eta berriro eskaeria inneban, eta esan sosten, hori, oin bai ingo sostela kasuik, eta bain zebela berba Eugeniokin antolatzen da. Ardura daunakin edo. Hori da. Eta, bueno, eta oin ondiokan itxointzen nabil. 2 aste esan sosten, eta 3 pasau die. Hemendik deia ingo dugu, goiko estazinoko arduradaunari kapori bere lekua uste. Hori da. Orain arte non egon zara baina, goiko estazinoko Gaztetxean egon gagu, orain arte, Lagasoskuen zelda bat, eta gare lotuta gaztetxeakin, nola izango zen, ez duen jati izena. Siega bat hartzen zinuten? Bai, baina guga kolektibo bat. Kolektibo musika urbanak guga, eta gare hor, lanian gure gauzetan eta, ze azkenian, hasi ginean musikiakin eta itzen ginen bakoitza bere etxean, eta baina nobatua ginen eta esan bidia. Azkenian aurreratzen junza, gauzak ezagutzen eta dana, eta ikusten dozu nola antolatu, prepara, ensai hau biozun dana, eta horretarako biozu lokal bat, lekutxo bat, pixkat zarate itxeko, ikasteko, bestien faioa eta zure faioak pixkat zuzentzeko, eta azkenian igartzen da asko. Eta hori ez, elkarrekin ibiltza eta esena bat egoteak, ze hemen saio honetan begon ziren, Martin Rastitata begon zan, Anixe begon zan, ez dakit, zeuen artien badaukotzuen harremanak eta apur bat esena hori sortzea zei garrantzitsua da, elkar laguntzeko, hortarako bada beti be? Bai, badao, nik ezagutzen jatatai adibidez, eta ikusten bajat egoten naiz berakin, partekatu inginu noindala urte batzuk kontzertu bat are txabaletan, txepekuekin bebai eroaten naiz, aseri, fane, etorri zien, danbakara, fane egon zan gurekin bebai hor, harreman ona dago. Harreman oso ona eta eurak bebai, eurak izan zien, lehenengoak bidea zabaltzen. Hori da, eta azkenean eurak bebai badakize bidea behian bebai dagoela jendia. Eta, oso ondo eroaten ga, eta gora musika urbanua. Bera aldarrikapen hemendik, kapok, ados. Bueno, bagabitz, sarituekin, baina finalak, urtarren 17ko gaua nekez ahaztuko dugun gaua izango dalako, guazen finalaren laburpentxo bat ikustera, askorako emunzauen eta. Urriaren 25an abiatu zen 6. danbaka musika lehiaketa, eta dagoeneko heldu da bere helmugara gaur alako finala, eta ularen gainean 3 talde izango dira. Arrasateko Delbal eta Rebel Noiz, eta Oñatiko Malko. Asko dugu gaur gozatzeko. Izen be, gaur jakingo dugu, nork eramango dauen diskua, eta araberia nor publikoaren saria, eta nor joango dan aurtengo ekinez jaialdira. Sola tan impar, tanto amor que da, no regala al azar, dice dejarse llevar, el glamour
zen inor Guanoren inor, zutan elkarrekin Gure ez dago inor Guen uzkutin lagun, ala zuretzago Bidea zetin bat, horretzen zentzeingo Hemen nagoela Edo zertarako Egongo naizela Horretzen zentzeingo Hemen nagoela Zerbait aldatu duzu, baltan bota zaitut eskutuan Berriz, printzipioa galdu duzu, berriz, eroriak orduan Infernutik horrik alde, geliri gauden nun baiten Zauria ikutzen dugun bakoitzean Zerurik alden galdezka, zubotezaren benetan Danbaka sari nagusiaren irabazlea da Malko! Bueno, Mai, esan zinuten, aurkezpen bidixuan, irabaztera etorriko zinutela, eta bete da. Ze moduz posik, ala? Bai, oso posik. Hemen jotian aukeria, kristona da, eta sari xabe, oso ondo torten da. Estik ez dut itzegin nahi, zaman guztia orain, erori zaizu zuri. Gainera da ez dut kakiteri nahi, zaunka kasabitza plai, beste ekezatu. Ez duten ez dugu itzegin nahi, noiz konturatuko hain, denek harrapatu zaituztela. Beti txalokatu zaitue, inguratuta baina garri zaude, inoiz ez duzu ezer, entzuten kantatuko dut buruan sartu arte. Malko taldeko abeslari Maier Lanzon, zoriona Maier. Eskerrik asko. Zelan zau, ze sentitzen duzu? Nago apur bat ezin sinistu, ze benetan ez gen pentsaiken irabaziko gebenik eta kontzertuak jota ondo egondia. Zan da oso gaba kompletua, zike hori oso posik. Bakutsa bere dana mundu zuepe bai. Bai, gu urteten garen bakoitzean dana emuteko da. Gaztea zari ze irabazita zeto ziren, horrek ez dakit lagundu edo presiona bindotzuen? Niri presiona, pentsaien igual horreatik ez gukala hainbeste aukera edo baita zehose demostrau biharra, orduan apur bat presionauta, baina gero igo garenean gainera debagoienako jentiakin oso lasai eta oso gustora. Oso ondo, oin beste disko baten pentsetan hasi biher? Bai, badaku kantu batzuk, baina pila jarri biaku zehose prepara bio. Seigarren damakan gustora ibilizare. Oso gustora. Kriston ekipazua hau lanian, hemen pentsaien hainbeste esanik, baina eskineanetan, jentia lanian eta oso eskertuta. Bueno, publikoaren sariaren irabazlea da, Kapo. Txalo beroak! Haupa, Xadi aiaztu dau Kapo proiektuaren atzian. Arrozare publikoan partetik hainbeste boto jatezan agaitxik. Oso arro, eskerrik asko Bergara. Zoriona. Eskerrik asko. Posik. Oso posik, pixkatu urduri bebai, egon naiz, baina publikoen saria jasotzia oso posik, olako saria irabaztea gaitxik. Berezisa da, hau garaikurra. Publikoen saria beti izaten da berezisa, así que esan dotzuten moduan oso posik nau. Horregon zara, lehiaketa danian, goixen, gero bigarren, hirugarren. Importantiena disfrutau indogula, oso ondo pasau dou, kriston esperientzia izan da, hasi oindala gutxi, olako lehiaketan lehenengo aldiza, así que poliki. Danbaka ekinez sariaren irabazlea, gogor gabiltza, zorionak. Gogor gabiltza! Apa, Zer sentitzen da, Markel? Ilusioa eta hori, eskerrik asko danoi, eskerrik asko zuei eta ekinezekuei eta hori, eskerrik asko. Zazpiogo eta bat gogor gabiltza taldekuak hemen ditugu, pozik egongo dia segurazki, ze ekinez jaialdiza goko dozue, zorionak. Eskerrik asko, oso pozik, ez? Bai, oso pozik beti
Ba, placerra da, jotzia, ekin ezen azkedian, ez? Horretako placerra benetan, Ole bat. Danbaka 6. orduen ona izan da. Bai, aurten merezitxan ikuste dut, ez? Bai, esperientzia erra gainera. Hori da. Boa, primera. Eskerrik asko eta gozatu. Eskerrik asko zuei. Benetan. Zorionak. Eskerrik asko. Bukatu da, epaimaikidiek ez daueki Bape Zamur, Inugarte Gabon, ze modu zauz? Kaixo, Gabon, ondo oso pozik eta bai, oso Gabon kompletua izan da, oso polita. Beti espero dugun bezala, baina oso beteta. Malko izan da, irabazle, zeatik? Bai, hori da, lehenengo Del Val, gero Rebel Noise, gero Malko orden hortan, ez da, eta hasiera batetik ikusi dugu, aurreko, kanporaketa edo aurreko kontzertutan, falta izan xaten pintzelada horreik gaur kompletau dituztela, ez da, adibidez Del Valek dinamika aldetik, eta pitimat igual falta izan xaten hori gaur abesti berri batzukin, eta gero abestikan gitarrak pixia modifikauta eta lortu dagoela hori. Rebel Noisek bastante energia gehiago kan aurrekoan baino, eta mugimendu gehiago, eta konfiantza gehiago, ez da? Eta Malkok basesanik ez, Malkok uste dut lehenengo kontzertuan ja finaleko aktuazioa tinebela, ez da? Orduan, karo, irurakin jaue, totalmente topera igoteko, euran maksimora igoteko aktuazioa bat, ez? Eta zelako lan egin dozuen zuek ere bai, horregatik eskertu inbia jatzuen, lau kanporaketa, finala, musikazalia bai, baina artian be esfortzua, eta erabaki honek hartzia ez da Zamurra, horregatik zuei be eskerrik asko. Bai, guretako plazerra izan da, azkenean epaimaikide talde polita sortu dugu, lehen komentaiten geben, oso niretako adibidez da oso interesantia beste laukidiek egiten dituzten ekarpenak dia niri igual sekula okurriken etxaten gauzak edo dakoi beste begirada bat eta entendik edo nipe egiten duten ekarpena ez datzuir igual aporta egizabela ordan da esperientzia bat oso polita da, demen debagonieneko kultura eta musika komunidadia likatzen jarraiketako gure ekarpentsua da bai, ez, epaimaikide izate hori. Eta, eta zesanik ez gure gustotik, gure bihotzetik, eta zehaiken duen lana, hasik gauz oso pozik, zuek egiten duzuen lanatik, goienatik, eta talde danak, aurkeztu dian talde danak inauen esfortzuatik, eta benetan eskertuta. Erabakisa, zaila izan da, baina, danok ados gingo zen hori be, nahiko pozgarrisa. Baina, beti geratzen jazu, sentsazio oso gazigoztua edo, ez dakit, zezatozu, berezi haue, Malkok irabazera hau, baina beste batzuk hortxek eratu dira eta, pena pixkat be sentitzen dugu, orduan, bada sentsazio guretzat bintzat gazigoztua. Malko bera favorito beba zan, ez da? Dala gutxi gaztea maketa lehiakita erabazitza, horrek emuindozte, ez da? Bidian aurrera iteko injarrori. Bai, guri gertau jakun baita, ez? Hemen ikusten, lehenengo aldixen ikusi genitxunian, izan zen, talde hau, ostras, kontuz, Malkokin, eta entzuten ginu, jendiak izaten zozkun, Malko, eta, gero gaztean be, maketa irabazizabian, eta, bai, horrek igual konfiantza ben mondutzi, ez? Hemen igual lasaitxu hau egoteko, finalian, edo, ez dakit, igual izeleike, baina sekulako finala indaue, eta merezitu. Animaliak abere bihurtzeko dena gizakiaren zerbitzura gizakia zertarako dena gizakiaren zerbitzura. Maite Usabiaga, Bergarako kultura zinegotzisa, Gabon. Gabon. Zer moduz, ondo joan da? Bai, oso ondo, finalakin. Egisa esan, saio guztiak ikusitza gero, espektatiba hundixa zeren final honekiko, ero final handi bat izango zala espero ginoen, eta guztot hori, espektatiba guztia bete diela, eta izugarriko ikuskizuna izan dela. Zari nagusisa mutia okitu zatzu, posez esan duzu izen hori. Bai, posik, egisa esan talde asko guztago jat baina irurak, ederra da ikustea seminarixua hola, aretua beteta, eta aretuari balik eta zuku geixen eta aratzen, ezta?
finala beroketako, gaur Bergarako Turtukila kolektibokuak etorri dira, egin daue ja lehenengo sezinua, segitxuan engo daue segidan bigarrena. Gabon, ze moduz? Gabon, oso ondo, oso gustora. Ondo hasi da, Gaba? Ondo hasia fresko, baina ambientia goxotu du pixkat, eta oso ondo gustora. Zepetzeta gatzu, konbidapena, Danbakara etortia, hemen herrixen ez egon lana beste behin erakustia. Plaza ezberdin bat, hemen arkupetan, jende zaun pila bat horri da, batzuk dantzan, beste batzuk gustora entzuten, eta ambientetxua gonda hotza indaben arren, eta bai, plaza politxa. Ekimena bestela, Danbaka orokorrian zebentzetan jatzue. Ondo, ekimen politxa baitxa. Bai, aurten justo kointziduzko igual beste ekintza batzukin eta, baina horrak urtean betorre ginean, eta ambiente ona, herrixan gainera, ondo. Argi dagoena da, Danbakan giro ona dagoela, begiratu hemen dauku, Maider Mimi, ez da finalera heldu, baina esan behar dugu, kontzertu danetara joan etorri zaila, Maider. Eta egiz esan oso ondo, jope, morda guzteta jat taldiek eta ikustiez, azkenien musikakin asko disfrutetan dut orokorrien, eta jo, injerra emuten duz. Guztot, Delbal taldian salia dela, ezta? Bai. Zela ikusi dituzu, guztau jatzu egin dauienan? Bai, oso ondo, aurrekuen be etorri gitzen, ez gauen espero finalera alduko zanik, eta aurten be, apoietan etorri gare. Irabazterik ez da egon, baina zer moduz? Oso guztua gelitxu gare, kontzertu ondo urten da, eta oso posik, emaitzakin, esan da. Arrera nuki daula uste dugu, bai, jendia guztau jakola, eta horrekin gelditzen gare azkenien. Irutaldiak oso gogor egon gare joten, eta bueno, azkenien danok ezin dugu irabazi, eta holan da hauzia. Rebel noizeko kide, ze moduz kontzertu bokatuta? Ondo, aurrekoen egon ginen, eta inguen jaizan da bigarrena, finala, eta egitxe izan hobetuz, etorria jende gehiago, etorreko hain jau gu eroso egotia. Ezin izan da irabazi, baina ze sensazioekin gehatu zai? Bai, ez gauen irabazti azpiretan, bagek isen, Malko kenbungo zabela kriston kontzertua, debaleke bai kristona emun dau, eta bori, gentozen disfrutetan, kontzertuen bat emuten, gure zagoenak etortiago ikustera eurendako kontzertuen bat emuten, eta ustot lortu dula hori, eta orduen pozioz. Oso ondo, Danbaka beti oso ondo, girua dau, musikaz gai jente askon topaketa, nervixo asko, ilusinua, musikari asko, musikasale pila bat, ondo, oso ondo. Eta taula gainean ikusi dozuna, gutxi gora bera esan degun izan dela, Danbakan izan danaren mostra bat, ez? Danetik apur bat. Bai, jarraitxe dut bebai telebistatik, eta ikusitxu talde interesgarrixak, izen leike baten bat bebai, besteren bat hemen egotia merezi izana, baina dausenak be aukerak eta oso ona da, eta oso plurala gainera. Alde batetik pena da, bukatu izana seigarren Danbaka, ze asko gozatu dugu. Lau kontzertu izan dira, finala behizen da, danetarik entzune dugu, alako harri ikusten geuen finala eta alako txe izan da. Jokin, zelan zaz? Oin bertan, esango dugu Urduritasun puntuak askatu ditugula, eta oso harro, oso hitza harro da. Seigarren edizio hau itzela izan dalako, lau kanporak eta eder, eta zer eta finala, zelako maiakua, eta zuzenean primeran plataformaan botatzea, guretako erronka potentia esan, oso ondo urten dela esango neuke, eta zorionak Malkori bereziki, sari nagusi irabazi dabelako, baina baitza publikoaren sari irabazi dabe nahi, eta baitza Danbakaekin sari irabazi dabe nahi, finalista da nahi, eta oroar parte de guztixei. Danbaka arrakasta borobia izan delako. Hau zuzenian entzuteko aukeri izan dugu, baina gogoratuko dugu, kapitulo gehiago izango dauela, Danbakastek lehenen azkeneko izango dauelako, hori eguenien izango da, eta atozen hastietan kontzertuanak ikusiko ditugulako. Ze hor, artxibo horrek hor geraketan die betirako. Betirako, eta hori da Danbakaren ustot aldiendako goxoki potente badala, ezta? Betirako ordu erdi edo kasu honetan 40 minutu finalien ondo grabauta, ondo sonorizauta, hori, bueno, ez dakite, hori kristono parixa da, eta hori betirako ikuko da bie, musika taldiek. Ez egiten iren larru azala
bere hitzek zeharkatzen nauten bezala. Pentsatzen dut, zorian izan dut berriz gauez zure beharra. Nau lertzeko amileian egon behar algara. Ni bera dut gogoratzen, mintzen nauen nahi idazten, ta zu orain bera bihurtu zara. Gorroto dut gu ginena, hori gaitotzen nauena, ta zu orain bera bihurtu zara. Ez nago prest, beste behin janau beldur irrazionala. Kexu gara, kexu da, berandu jada ez daukana. Kexu naiz, berreskurazina denean jada galdu dudana. Nik bera dut gogoratzen, mintzen nauena idazten, ta zu orain bera bihurtu zara. Gorroto dut gu ginena, hori gaitotzen nauena, ta zu orain bera bihurtu zara. Hau da, hau bukaera erreportajearena, Unai. Ze politxa, unkitu ingar ez da. Bai, unkitu ingar. Ze balada, ze abesti eder, eta gero irudisekin osatzen ditugunean. Jarraitzea be, kostako jako hemen, unkigarrixa, ala, Unai? Bai, berez kantu unkigarrixa da, diskoko simplena eta unkigarrixena. Hasiera batetik garbe eukan, letra hau proposatu noskunean abeslarixak zehose lasaixe izan bizala, eta bukaeran injarra hartzen daben kantu bat, eta uste du bete gabela aritzarraekin, eta emozionantia izan da. Bi aldiz egon gara gu seminaixoan hor, beste asko zubarne danetan, eta lan asko da batetik, eta emozionantia benetan ikustea. Bai. Kapo, zuri be guztu jatzu, ezta? Asko oso emozionante izan da. Agik esan da, kantu honetan usteot neguala erretzen kanpuan, eta ez neban entzun, baina hoi entzun dagoa, flipau dut, increíble. Ez neban espero olako kantu bat, bez? Kontzertua ikusita gero, hain lasai xaua desberdina, ez? Esango neban. Bai. Baina ustaujat asko, bai. Inigo Ugarte epaimaixak beha izaten da, zelan, Malkok borobildu zaben, hori abesti indartsuak, lasaixik interpretatuta, hau balada itzela da, oso politxa. Ikusten dugu gainera esan du aipatu duzu lehen ez da Unai, lantalde itzela dagoela, eta lantaldeko irudi batzuk agertzen dira, hemendik eskerrik beroenak lantalde oso bari, itzela izen da esperientzia, eta ez da guztu ez da dagoenik modu oberik halako reportaje bat finala bukatzeko, ezta? Hemendik aurrerako beste bere bat galdera gure notzueke, orduen bideoklipa orduen ja basabitz, ezta? Kapo, banabil hor begiratzen, eta ideiak pixkat bihurtzen, eta... Aber zu buruan dauketzuna, gero errealitatera ekartzen saiatuko gare. Hori da, saiatuko gare. Eta ziur lortuko dugu. Zeo zein gau. Ados.
Disko berritxik eta jarriko gare zuekin harremanetan, ez dakit estudioa ja badaukotzuen garabinun grabatu, edo ondion erabakitzeke daukotzuen unai, edo ze puntutan zazen? Atzo erabakitza, bastante erabakitza dauka, baina atzo egin bileria, eta ja erabaki du berriz aritzekin grabakola, aurreko disko moan, eta... Ikain estudioa, ez da? Usur bilen aritzarregikin, ez da? Aritzarregikin. Eta helburua udan grabaitea, 7-8 kantu, eta elarazioa ikusiko, baina azkar xamar, espero du. Egongo gara, ziur baietz. Ederto, ez dakit beste azkeneko mesurik helarazi gure badozue, danbakaren buelta, nik hemendik bai zoriontzea nahiko neukela lantalde osua, baina bereziki danbaka saioan ibilizaren Aitzibarren buru zabala, Jagoba Domingo eta Peru Atxa, zuengatik ez balitzez ginelako hemen egongo, eta zeuei azkenengo hitza emango dotzuet, bestela, hementxe bukatuko ginuke, danbakasten bidea. Bakarrik, hori, eskerrik asko emotia berriro jendeari, eta laizter eukiko zue nire berrixak, eta hor gabiz... Emungo dugu zure berri beba. Hori da, eta hor gabiz ja aurrengo kontzertuak antolatzen, mindu berba, osake badago badare gauzak itxeko. Eta laizter jakingo zue. Irrikaz gaz, abertza daukotzun buruen eta horren berri emoteko. Unai? Gu oso eskertuta, lehena aipatu dut, baina 2 kontzertu ikusentzunezkoak, oso ondo grabota, zuzenekoa ez dago presiorik, eta egin esan da oso eskertuta, Kristo lantaldea ben, esagera ben. Zema jente ben involukrauta hor barruan, eta oso eskertuta, ez dago beste hitzik. Gomendatuko zinuke, danbaka 7 egoten bada bertan parte hartzera, bertan izena ematera, bertako taldiei? Nik bai, oza... Nire izena emango neba, nire. Ez tokotzu artiak itxuta, danok salio ongi etorrixak. Baina bai, ez da gomendagarrixak. Bai, por supuesto. Horrekin bukatuko du, gomendio der horrekin, musika sale, danbakasten bidea hemen bukatzen da, baina ziur, eukiko dugula elkarren berri. Eskerrik asko. Iyo biratu gara, eta nahi gabe izan da, horretzen dut orain diogun, maite zidara, ardatza galdu bada, biraka garraitzen duzu, benizatetik ez zela. Zuretzat beti, errezeptore izan naiz, nervio sistemak bultzak egiten nuen elkarren egin eta min egiten gara ezin sentitu hasieran geneukana irakiko gaitzara ez dut ezer sentitu itxasoak oiarak ez dut ezer sentitu orain azkena bada, ez dut ezer sentitu, itxasoak oiarak, ez dut ezer sentitu. Ez bada, zurekin ez bada, zurekin ez bada, ez bada, ez bada, zurekin bada, ez dut sentitzen, azkenak gara, eta nik ez dut sentitzen, zure tautadak ez ditut sentitzen, itoar gara, eta nik ez dut sentitzen.
Marcha vengo premisa. Prometido.